Bai, aurten eredu berriarekin dator, bai, egun bakarrekoa izango delako, espazio berrian ere bai, babestuan, eta baita ere ereduari dagokionez zuzenean egongo direlako argitaletxeak eta kulturreragileak, eta gero egia da argitaletxeen aldetikan zerrenda luzea daukagu, 12 argitaletxe etorriko zaizkigu, baita ere garrantzia eman nahi izan diogu haur eta gazte literaturari, ordan horrek ere eta zerrendatutako argitaletxetan pisu berezia daukate. Bai saiatu garena da eredu aldaketa honetan bertakoei eta baita ere garrantzia ematen, bai argitaletxeen ikuspegitik, baina baita ere liburu aurkezpenen aldetikan. Orduan, topatuko dutenak, eta hau honik argi eta garbi esaten dut, hau ez da bakarrik Hondarbitarrentzat, hau Bidasoa eta Txingudi eta baita ere Oarso aldera iristea nahiko genuken azoka bat da. Hori da ez, Euskal Jaien Egitarauaren barruan, mugarrietako bat izango da, Euskal Azokaren baitan goizean 11etan izango den mahai ingurua. Bertan protagonista izango ditugu, hizlari izango ditugu batetik Koldo Ortega herrikidea. Berak egingo du pixkat Euskal Jaiez ari garen honetan eta urte hurrena ospatzen ari garenez, berak egingo du kokatze lana, zergatik ari garen 100. urte hurren hori ospatzen. Arkaitz Kanok egingo duena da, Euskal Jaien historian eta historiografian mugarrietako baden Anton Abadiaren inguruko lan biografiko hori, Inigo Sagarzazuk bere garaian egindako hori pixkat plazaratuko digu. Eta azkenik Antxoka Agirrek hitz egingo du, Antxokak zergatik, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da, ikerlaria ere bai, batez ere bertsogintzan espezializatua, eta berak bere garaian tesia edo egin zuen, ikerketa moduko bat, eta berak dioena da lore jokoak bere garaian gaur egungo bertsogintzaren Big Bang edo izan zirela, mahai inguru interesgarria izango dela, hitzartzeak ez dira luzeak izango, zentzortan jendeak ez dezala espero oso eduki akademikoa edo izango denik, divulgatiboa izaten nahi dugu, jendeak errex barneratuko duena.